y sexto de educación primaria, queremos en primer lugar dar las gracias a todos porque habéis trabajado mucho para poder ofrecer hoy a las familias este espectáculo. Muchas gracias. También a los profesores y profesoras que han dedicado tiempo y entusiasmo para llegar a esta altura que hemos visto hoy en las representaciones. Gracias a la Asociación de Madres y Padres del Colegio, que contribuyen con su presencia y con su apoyo decidido a la buena marcha de estos festivales. Gracias a todos los que habéis venido a poder ver de cerca algo del trabajo que realizan vuestros hijos en este colegio. Quiero desearos de parte de la comunidad educativa una feliz Navidad y que el nacimiento de Jesús, porque esto es lo que celebramos cada Navidad, nos anime a todos a vivir lo que Él vino a traernos a la tierra: la paz, el amor, la comprensión, la solidaridad. Si estáis en Baracaldo, os invitamos a participar en la misa de medianoche en la iglesia del colegio a las 12 o a las 24 horas el día 24. Jaialdiaren bukaerara heldu gara. Zuen interesa, jokaera eta ondo egiteko gogoa eskertzen dizkizuegu. Jaialdi honetara etortzeagatik eskerrik asko. Zorionak eta urte berri on. Hemos llegado al final del festival. Les agradecemos que hayan compartido esta mañana con nosotros y esperamos que les haya gustado. Zorionak eta urte berri on. Gero bezala hemen gaude zuekin gure gabonetako jaialdia ospatzeko asmoz. Dena primeran ateratzea eta aldi berean guztiok ondo pasatzea espero dugu. Horretarako ilusio handiz prestatu dugu. Besterik gabe jaialdiari hasiera emango diogu. Buenos días a todos y a todas. Como en años anteriores, los alumnos y alumnas de cuarto, quinto y sexto de educación primaria hemos preparado para nuestras familias y compañeros este festival de Navidad. Esperamos que todo salga bien y que sea de vuestro agrado. Sin más, daremos comienzo al festival. Cantarán todos juntos tres villancicos: Trinquilindrón y Loda Gogurarchoa en euskera y Deck the Halls en inglés. Un fuerte aplauso.
eta We Wish You a Merry Christmas kantatuko dituzte. El siguiente villancico les corresponde a los alumnos y alumnas de quinto de primaria. Estos también cantarán 3 villancicos. El Ur Malutak en euskera, Es Navidad en castellano y We Wish You a Merry Christmas en inglés. Recibámosles como se merecen. Ya se puso la letra. Vale, graba, pues lo pasa. Para
Muchas gracias por habernos ayudado tanto. Os mato. Bueno, que sepáis que vosotros termino unos años de mi vida y que para mí no habéis sido unos alumnos en una lista de 27 y 26, 53, que habéis sido mis niños y niñas. Os guardo en el corazón y estaré muy atenta a vosotros y vosotras, ¿eh? Gracias, muchas gracias. Antzeslan prestatu dizkigute, gau zoragarria euskaraz eta Please Santa Claus ingelesez. Amaitutakoa anaiek asmatutako Despacito Gabon kanta eskainiko digute. Vamos a continuar nuestro festival disfrutando de una fantástica obra de teatro que nos han preparado con gran ilusión los alumnos y alumnas de sexto de primaria. La primera es en euskera, titulada Gau zoragarria, y la segunda en inglés, titulada Please Santa Claus. Asimismo, al finalizar la obra en euskera, interpretarán el villancico Despacito que ellos mismos han compuesto. Reconozcamos su gran esfuerzo con un fortísimo aplauso. Kaixo lagunok, hemen gaude gure azkenengo Gabon kantaldian parte hartzeko prest. Ilusioa handiz prestatu dugu. Espero dugu zuei gustatzea. Espero dugu ondo pasatzea eta disfrutatzea gurekin. Orain hasiko da funtzioa. Gabon gaua da, artzain talde batek Jesusen jaio berria ikusi nahi dute. Izi zaitezte eta diogon. Baliteke, baina batez ere beharrean sumatzen dut bihotza. Zuek ez?
berez gazta. Eta nik ekarriko dut nagak zidan gantza. Badanik ardilarru hauze, atzo moztu nien ardiena. Andresa? Ala esan dute geruek eta araze joan dutena. Gu ere ez gara hemen geldituko. Hainburu gabe ez banintze zuen txirularen bila joan beharko gogarra zitzua izanik. Isabelzo, ez ahazun musika ere ganatzen batela. Ez Andresa, zoripuru gutza naizela. Amak ere esaten ditu, guazen bizko. Ez da, zoak du bakarri. Ezin dut maskari eta gabe egiko. Zira, Andres, ez izan temazia, naloptiko zaitut hemen, hori besterik ez denuen behar. Ondo da, guazen, ea gara iziristen garen. Iritsiko ez gara bada. Ikusi beharko zenuke nola nagoen, nire adinarekin leku batetik bestera, ibiltzen egotea ez da bat ere ona osasunarentzat. Ez dakit noiz jubilatuko zen. Ez kezkatu, zuek ez duzu bat ezer gainean eraman behar. Ez dakit zer janduela egun hauetan, baina kilo batzu soberan dituela. Aizuek, bertsoleta Baltasar, ez dakit nekea dela izango den, baina izan arraro hori ez dudala inoiz ikusi. Baina ez da posible, gu hirurok existitzen diren astro guztiak ezagutzen ditugu, ez da? Laska, zertan ari zara izara piketzen, badakizu zein ordua den, ez badakizu nik esango dizut, lo egiteko ordua da. Hala, utzi dena eta oheratu. Egun luzea izan da eta gauza raroak imaginatzen ari zara zein begurua. Itxaron du Baltasar, Gasparrek ez du ezer imaginatu. Esaten ari dena herria da. 50 urte dara matastroak ikertzen eta ziur nago bizar hori ez dudala nire bizitzasoan ikusi zehar. Begiratu beltzot, bariturik izala berera doala. Bai, kotzez jaten ari da. Entzun beharko zenukete zelako gauzak esaten dituzuen. Arrazoia duzu Gaspar. Azkar, hartu gaberuak eta gauza guztiak eta izarra jarraitu dezagun, beren eragoaz. Ez mesedez, ez induzu hori batzuk itxaron, oso berandu da eta erdi lokaturik nago, ez beharko betu kaltzatzera men. Zor Gaspar, itxaron bano azurekin. Se levanta.
forma dugun. Jaun Andrea, niridia gutun ederra du azberoa botatzeko aurrari. Utzi kukuilura hartzen eta gertuko du. Tira, kirten. Ara noa nik emango diot ume politoni munduko eroa hotzik ez dezala. Eta nire mandoak ere romantziko. Bai jauna, nire azala oso berotu gara. Berogailu batek bezalakoa nahi. Mila esker laburo, suspertu ari da, ikusten duzu, Zein politane! Konturatu zer Andresa, zirribaten eta baleatzen aurratzean egin antzarako gogoa jartzen ari zai. Isabelito mesedez, esan zari nintzen zeratuko? Guk ere antzeratzeko gogotable bada. Mesedez, Ingrid jauna. Horrak katutzi nula Isabelito? Hemen zen. Ondo ez, kotzistua, aurrak bat egin dezan. Bai, maiestateak, ume bat jaio da portal honetan, baina ez edozein umea, jainkoaren semea baizik. Ez da posible. Hau bai, sorpresa bat, zerbait oparitu beharko diogu honi. Nola zaten duzu deitzen dela? Jesus, ondo Jesus, hauek izango dira opariak. Libra, intzentzua, eta urrea, erreagen arteko benetako erregaluza. Eskerrik asko maiestateak, baina nahi baririk. Ni mundu honetara etorri naiz maitasuna banatzera. Izaki bakoitzak ondako izakiak maitatzeko. Hori da ikusten gana zuen artean. Horregatik, errupetio guztiari eta izena Eta orain, musika jarraitu dezala. Navidad.
Christmas and presents? Yes! Have you studied at school? No! Have you helped your parents at home? No! Are your teachers in class? No! Well, we hope yes. Now we are going to tell and represent a different and invent story about Christmas. In this story, Santa doesn't want to give presents to children because he's tired about his life. So the three fairies and the elf try to convince him. Do you think that they will convince him? What is to happen? Will children have their presents? I need to change and I don't think the children need me anymore. Yes, why don't we do Santa's work and go from house to house giving the presents? Yes, come on. We need to distribute Santa Claus presents. I want to read the Santa please. The Christmas day is tomorrow. And children receive the presents tonight. Santa, please think about this. One of the best. We have to make sure it's happy. You are right, yes, but do not worry about the rest. Take the present. Okay. Hey, come here. No. In that case, I will give your charcoal. No. No. Why? So, Vale, ¿vosotras tú me distributes presents? Yes.
Let's go. We are going to give the presents. I decided the children deserve it. Yay! Merry Christmas and Happy New Year. We hope you enjoyed